Helburu hau da, gure hizkuntza porterez jabetzea eta diskurtso eta estrategiak lantzea. Beti ere euskara erdigunean jartzeko eta euskara erabiltzeko testuinguru egokiak sortzeko. Zure euskara maila, klik batian, ingles maila bihurtuko balitz eta Britainia Handira joango bazina lanera, zer egingo zenukean, hemen euskaraz egiten ez duzuna. Zer egingo zenukean ingelesez, hemen euskaraz egiten ez duzuna. Galdera hori egiten diegu saioetan parte hartzen dutenei eta gehienek esaten digute aste edo hilabetetako kontu izango litzatekeela. Eta gainera guztiek argi dute, urtebeteko bueltan adibidez, ingles maila handi batekin etorriko liratekeela. Orduan, zer egiten ari gara hemen gaizki, zer faiatzen digu? Badakigu gauzak ez direla insinpleak eta askoz ere konplexuagoak direla, baina landu nahi dugun hau lantzeko ariketak balio du.